zer da gezurra? Aiora. Zer da gezurra? Ai, ama. Nik uste dut mundu guztia daukala florituraren bat kurrikulumean, ezta? Zer da floritura, zutzat? Bueno, pixkat apaindu, hitzak moldatu, eman, ez dakit, barniz pixkat. Ez da ondo edo gaizki. Bueno, bada, ez da hain simplista. Zilegiru zait mundu guztiak egiten dulako. Eta da, arte mota bat izan diteke ere bai. Esate bai zute, kaixo, txinera jakin behar duzu. Eta zugartza da zu, bueno, txinera dakit, apur bat, gezurra da. Abai? Ikusiko zea, esaten, ez dakitu zer txinoz, eta Google Traductorrekin saiatzen, ez dakizula zertan izan ere. Nik erabiliko nukela aktorek erabiltzen duten teknika. Dala, baietz esatea, rodajera izten zen arte. Eta gero, beranduegi da. Eta behin lana lortuta, ezin zaituzte bota. Adibidez, nik klase partikularrak emanitun, eta gero, 22 urtekin jarri nun, freelance irakaslea nintzala. Ez que noa zoaz. Ez que nahi emango zean lotxa. Freelance irakaslea, benetan. Bai, freelance irakaslea. Bai, irakasle bere gaina. Eta kriston eskaintza pila iritsi zian. Egia esan bai. Seguro ez. Iritsi zazkiten batzuk.